Herri edabideak, batez ere Aiurri Amaboskaria, Beterri Aiztondon banatzen danak, aurten 25 urte beteko ditu. Ibilbide oparoa egiten ari gea euskaraz eta euskarazko komunikazioan. 25 urtetan komunikazioa ikaragarri garatu da. Paperezko edizioan trebatuta gaude, arpideza bidezko sistemarekin lan egiten dugu. Alor digitalean ere, urrats handiak eman ditugu, eta argazkiak, bideoak eta eguneko informazioa zabaltzen dugu webgunean eta sare sozialen bitartez. Oso sinistuta gaude, elkarlanetik etortzen diala fruituak, ez da tokikon asko garatzen ari da, eta guretzako oso tresna eraginkorra da, bai edabide bezala eta bai da formakuntzarako ere oso garrantzitsua izan da, ez. Bide horretan, Tokikomeko kide dan 28 kanalarekin ere, Aiztondoko 5 herrietan, bereik ere, ikusentzunezkoen alorrean, tokiko telebista den aldetik, informazioa euskera zabaltzen du, eta gu gehiago saretan eta paperean ere, ez. Orduan, bai Tokikomen bitartez eta Tokikon tartekoa egonik, elkar ezagutza bat egon da, eta, osagarritasun bat badago bi edabideen artean, hauek ikusentzunezkoan 28 kanalak eskarmentu handia dauka, eta gu gehiago paperezko informazioan eta edukien lanketa klasikoagoan, ez. Bien arteko lankidetza hitzarmena sinatu da, borondatezkoa, praktikan dagoeneko indarrean dagoena eta bidea egin dezakena etorkizunean, eta baita ere elkar ikasiz eta elkarrekin bidea eginez, ez? Bai Aiurri eta bai 28 kanalak Aiztondoko herrietan hortxe lan egiten dugu, eta hitzarmena praktikatik abiatu den langintza bada, ezta? Alkarren berri izaten dugu, eta pixka bat bai webgunea dela, bideogintzan, eta hortik abiatu den lan hitzarmen bada. Orduan hasiera bat da, eta nik uste dut bertako berri ematen, eta batez ere sinergiak aprobetxatzen baduka handi bidea, eta pixkanaka hasi den lan hau, nik uste dut etorkizun handi izan dezakela. Bideak Tokikonki edera, eta orduan pixka bat beraien bitartekaritza eta beraiekin landu den zera bat hitzarmen bat izan da, eta nik uste dut bai guretzako balore handia baldin badu, baita Tokikon bezala, elkarte bezala ere, nik uste dut ondo baloratzeko gauza dela. Toki komunikabideen bateragunea izanik, bertan biltzen dian bi bazkide dira bai 28 kanala eta baita Aiurri ere, eta gure ardatzetako bat eta izatearen sortzaren oinarretako bat elkarlana eta sinergiak aprobetxatzea da. Eta justu hauek eredu bat dia horrena, ez? Nolabait ere gure bueltan lankidetzan aritu diana bai tresnak partekatuz eta baita bestelako formazio saioetan, baia horrei forma bat eman eta ikusten dena da, elkarlan hori eta sinergia horietan sakontzeko bide bat izan dela, eta benetan pozgarria da, ze osagarri dian bi euskarretan zehar duten, ez? Batetikan batek modu konbentzionalean, Aiurri gehiago papera eta naizta interneten ere badiar duen, eta hortikan ikusentzunezkoak sartzeko salto bat eman nahi zuen, beste aldetikan 28 kanala ikusentzunezkoen euskarrian hor urtetan landute ditu euskarri horiek, eta beraz, osagarritasun horretan elkarrekin bidea nahi dutela jakitea pozgarria da, eta benetan bide horretatik jarraitzeko aldamenen eukiko gaituzte Tokikomekoak.